Son ya 17 ediciones del Txirringaskolan en Portugalete, que empezamos a hacerlo y bueno, después se ha ido también divulgando a otros municipios, y en este momento pues estarán en esta edición unos 400 escolares de 8 centros diferentes, de la Ikastola Aztileku, de Gabriel Celaya, Virgen de la Guía, Ruperto Medina, El Carmen, Santa María Ikastetxea, Maestro Zubeldia y la Ikastola Kanpantzar. Entonces, bueno, pues es un programa que año tras año, ya lo vemos eso desde hace 17 años, pues está teniendo muy buena acogida en los centros escolares y lo vienen esperando y bueno, pues hay mucha participación. Sobre todo está muy bien en los últimos años desde que tenemos Bizkai Bizi, ¿verdad? Para que vayan aprendiendo una serie de normas como stop, ceda y ese tipo de cosas que vemos que algunos no lo hacen. Pues sí, porque además tiene pues un doble objetivo. Primero, acercar la bicicleta a los niños y niñas que, bueno, pues como medio de transporte y como medio también de hacer deporte, y por otro lado, pues enseñarles cómo hay que circular con la bicicleta, para no tener riesgos, no generar riesgos a peatones ni al tráfico rodado, y ellos también cuidarse y protegerse, hacerlo de manera segura. Por eso tiene una doble fase, ¿no? Primero tiene una charla teórica y luego ya andan por aquí con cooperación, además de los vigilantes, un poco probando, ¿no? En circuito lo que han aprendido. Sí, en esta fase que estamos, que bueno, como veis están en un circuito de aprendizaje vial, pero previamente se les da también unas nociones teóricas, pero antes también en el centro, ya en días previos, pues se ha trabajado también el tema de la bici, unos arreglitos básicos, cómo funciona la bici, qué es lo que hay que hacer con la bici y una primera toma de contacto, ¿no? A modo de gincana que se hace con ellos. Después, bueno, pues ya se viene aquí sobre el terreno en este circuito que tenemos preparado y bueno, pues desde Muporsa y con la colaboración de la Policía Municipal se hace este entrenamiento y también previamente pues se les ha dado esta formación también más teórica y después dentro de unas semanas tendrán todos los centros la posibilidad de hacer una marcha ciclista también. Zer dekogu hemen? Denok badakigu zer. A ber, entzun danok, entzun danok. A ber, esan. Norbait pasatzen badago hemen itxaron behar duzu bera pasatzea eta gero zu geratzea. Bale, baina beti gelditu behar zarete, bale? Bai, hemen. Derrigorrezkoa da geratzea, stop dagoenean derrigorrezkoa da, bale? Baina beti, eh? Eta hau, zer esan nahi du? Zer esan du? Goruntz orduan, ez? Bale. Osea, hemetik ezin gara joan. Joan behar gara gora. Zertarako dago hori? Hori da, zer jartzen du hemen? Stop. Beraz, zer egin behar duzu? Geldi. Geldi beti. Bai. Zein da ezberdintasuna ceda el paso eta stopen artean? Stop gelditu behar zara, beti, eta ceda el paso ez da beharrezkoa beti, bakarrik gelditu behar zara pertsona bat pasatzen ari denean. Ongi ikasita duzu, ezta? Bai. Bai. Ba, zelan? Zer deritzozu txirringa eskolan? Ondo. Ondo? Bai, bai, zu bai zenekien ja bizikletaz ibiltzen, ezta? Bai. Bakarrik igual arauak edo? Bai. Zelan? Txirringa eskolan? Bai? Ondo. Arauak ikasi dituzue? Bai. Edo ja ba zenekien? Bueno, Denak ez, ezta? Ez, ondo, bai. Bale, ondo. Eta bizikleta ibiltzen bai, bazenekien, ezta? Ba, hori bai. Baina arauak jakitea ondo datorkizue. Bai. Bai. Eta pozik gainera klasea galtzen, hobeto hemen, ezta? Bai. Bai. Zelan, a ber, komentatu, zer deritzozu txirringa eskolan programa? Ez gaude programa hau egiten, pues, pertsona batzuk ez dakite ibiltzen, pues, eta batzuk bai, edo beste batzuk bai. Zein da zuen adina? 11, 12 urte. 11, 12 urte. Bai. Baina, bazenekiten txirringarekin Bai, ibiltzen? bai, baina batzuk ez. Ah, batzuk ez, eh? Ez. Ah, bale, bale. Bai. Eta zu hemen, zelan, zer ikasi duzu beraz? Nik ez dut ezer ikasten, nago disfrutatzen. Arauak, arauak bai. Bai, arauak. Eta zuek zer ikasi duzue? Ba, seinaleak eta hori. Bale, eta seinalen artean, adibidez, gauza berri bat. Ikasi duzuen gauza berri bat. Ba, ez dakit. Paso igual. Bai, agian bai. Igual, stop eta ceda el pasoren arteko ezberdintasuna, ezta? Bai. Bai. Hori bai. Eta ze gehiago, eta gero gainera, ba, klasea galtzen. Bizikleta kirola oso gutxi dago eta zalaitasun gehiago hartu dugu. Dena munduan ez da futbola, ezta? ere bizikleta da. Bai, kirol gehiago daude eta guri ere pinoiak erabiltzen eta bizikleta gidatzen lagundu digute, erakutsi digute eta hori. Bai, hori egia da, nik martxak eta hori ez da idearik ez dute, eh? Bai. Piloiak eta nola esaten da, Katalinak esaten dira? Katalinak eta Pinoiak. Erabiltzen ere ikasten duzu, ez da? Bai. Oso ongi, orduan, ez da? Bai. Bai, gero aldapak hobeto hartzeko edo. Hobeto hartzeko eta errezago egiteko. Egia da. Hau, eta konponketak ere ikasi duzu, ez da? Bai, eta bizikletaren saio gehiago eduki ditugu. Bai. Ba, beste izan da hitzaldi bat teorikoa edo, bai, eta ere hitz egin duzue elikadurari buruz, ez da? Bai. Bai, kirola egiteko ondo datorkizue. Bai. Ere erakutsi digute bizikletaren gurpila aldatzen eta Ere bai, eh? Bai. Al, zulatzen bada ere, erreparatzea, bai, konpontzea. Bai. Bai. Bale. Ba, eskerrik asko. Venga, agur.